Arratsaldeon, Liana neskatxaren hilketak bazterrak inarrosi ditu mobilizazioa Baionan ere. Alda taldeak iruzurrak salatzen segitzen du, afera berria dute Miarritzen. Eta Baionako Gaskoi Akademiak 100 urte betetzen ditu aurten, mende batez emazteak ere tokia hartu dute gizon multzo batek sortu zuen talde hortan. Kasu bidaiatu behar baduzu asteazken untan, Frantziako Estatuko Trenbide Konpainiaren langileak greba egitera deitu dituzte 4 sindikatu nagusiek, hoi baino tren gutiago ibiliko da, hurbileko lineetan oroz gainetik, langileek ez dute begionez ikusten zerbitzu publikoan inbertsioak egitea, eta gero zenbait zerbitzu privatizatuak izatea. Kontragira noski, baina gerla bat izanen da, orduan egin beharko dugu zerbait, orduan greba bat indugu nazionalki eta ikusiko dugu sozialako oinari buruz hitz egin beharko dugu. Adibidez nahi genuke irabazi laneko baldintzak handiak denentzat noski. Abiada handiko 3 trenetik bat ezeztatua izanen da asteazken untan, beraz erne ibili, bidaiatu nahi baduzue, Hendaia eta Paris artean eman dezagun. Haserrea nabaria Frantzian justiziarekin. Dozenaka protesta egin dira bart, Baionako auzitegiaren aitzinean ere elkartu dira, hainbat eragilek deituta 100 lagun. De la responsabilité, du courage politique et institutionnel. Le courage de regarder en face ce qui dysfonctionne. Protesta jendetsuak izan dira ezkerreskuin. Liana neskatoa maiatzaren 29an desagertu zen eskolatik ateratzean. Handik 3 egunera eskolako lagun baten aita atxilotu zuten adin txikikoi sexu erasoak egiteagatik zeuzkan 5 salaketengatik. Eta joan den ostegunean Lianaren gorpua topatu zuten. Justizia ministroak estatuak hutsegin duela onartu du. Justizia berandu ibili zela. Eta jendarteare haserre, amorratuta. Aldaketak eskatzen dituzte. Un phénomène qui est gravissime, que ça soit les ecclésiastiques ou ailleurs. Adingabekoen aurkako sexu erasoak geroz eta gehiago dira diote. Elizak gainera estali izan ditu, kritikatu dute. Urruñako apezaren kasuan ere, Baionako gotzainak jakinarazi du 2018an gertatu zela ustezko erasoa Bezie hirian. Fiskalak baina 2024an jakin zuen honen berri. Zabaleta apaizaia da Urruñan zegoenean, eta Baionako gotzainak kasuaren berri martxoan izan duela esan du. Joan den astean baina, kendu dute apaiza postutik. Alda elkarteak ekintza egin du Biarritzeko Les Ateliers de la Côte eraikinaren aintzinean. Eta hemen salatzen dugu 2 jabeek edo 2 kudeatzaileek iruzur hainitz egin dituztela leku untan. Lehenik ganberak alokatzen dituzte hemen co-living moduan ganbera oso tipiak, baina ez dituztena arauak errespetatzen hemen bizitzeko. Besteak beste ez delako lehiorik idekitzen kanpoat buz, eta hori normalki beharrezkoa da etxe bizitza batean. Bestalde, alokailuak izugarri kario dira, 490 euro pagatu behar zen logela batentzat eta parte amankomunentzat, eta hori 10 metro karratu inguru duen ganbera bat alokatuz. Hirugarrenik, eraikin hau ez da etxe bizitza izaiteko egina, ez da bizitzeko egina, baizik eta industria eta komertzio egiteko, aktibitatea egiteko eraikin bat da. Eta bukatzeko, hemen ziren alokatzaileak, gehienak kanporatuak izan dira maiatzean, jakin dugun arabera, eta ez dute eien garantia errekuperatu. Hori gutxi ez eta gainera bertako maizter guztientzat zein langileentzat dutxa bakarra zuten. Komuna beko estaian baizik eta gelen artean inolako soinu insonorizaziorik ez. 2 egun besterik ez zituen iraun
Krakuazik Miarritzera ikastaro bat egitera etorri eta bertan aterpetu zen eskolak gomendaturik. Quand j'arrive, c'est là que je vois, mais c'est vraiment c'est. Bertara iritsi zenean harri eta zur geratu zela dio, baldintzak lotsagarriak zirela eta bertatik joatea erabaki zuen. J'aurais pas dormi là le soir même. Baina 8 hilabete geroago ez du oraindik jaso, hastapenean jarri zuen dirua, orotara 700 bat hor zor dizkiote eta aldak. Beraz guk salatzen dugu egoera hori, eskatzen dugu segidan itzulia izaitea diru hori alokatzaile guztiak eta jabeei eskatzen diegu gelditzea alokatzea baldintza horietan. Eta bestalde, iruzurrezko alokailuen edo kontratuen komiteari salatuko ditugu hemengo bi jabeak. Ekintzak irauten zuen artean bi jabeak deitu dituzte, baina ez dute erantzunik ukan. Fanny Chatelain musikariaren zuzendaritzapean Baionako Gaskoi Akademiaren 100. urtemuga. Mende bat gaskoizaleek beren mintzaira sustatzen dutela Baionaldean, duela mende bat berrogoi gizonek sortu zuten akademia, baina 100 urtez jendartearen aldaketak eta hobetziak segitu dituzte, emazteeri ere tokia emanez, horien artean denboran Suzanne Kastetz, Marguerite Dicharry, eta gaur egun Marizo Puliken bertzeak bertze. Heureusement qu'il y a vraiment tout qui a évolué, la société qui a évolué. Que vedem qu'au début de l'académie, il y avait 5 hommes et un siècle plus tard, il y a dizaines de femmes qui sont parties. Donc l'académie a seguit une petite l'évolution de la société actuelle. Los voyageurs pour Paris, kai numéro 4. Erdiaroko trubaduren hizkuntza elgarrekin sustatzen dute, Baionan 4 mendez mintzaira ofiziala izan zen, orain ere edatzen segitzen dute Baionaldean bizi publikoan. Kezu aniversari duz beroiz. Igandeko ospakizuna egun zoragarria izan zen, 100 urte, pozik daude ikustea Gaskoiaren presentzian Baionako herriko etxeko areto nagusian, aurrak zirelarik ez baizan olakorik asmatzen. Orain belaunaldi desberdinak elgarrekin biltzen dira. Aquella giornata che è molto importante per noi che la difende la lingua gascona la prova che un tic petitota sia Baiona mes che la cau defende. Akademiako emazteak ere lanean ari dira burubelarri, anik Gaskoi tailerak proposatzen ditu maiz, Perrorrad eta Bidaxuneko eskoletan eta orzaindegian, tradizioak eta ipuinak irakasten dizkie aurrei jokoak egiten ere Titun izena duen Pampinarekin. Gaskoi Akademiak 100 urte, Baionako bestetan estanket ostatua irekiko dute aurten ere eta lehen aldikotz karroza prestatuko dute ere korsoaren desfilean parte hartzeko. Akademiako kideek 2. mendea indartsu eta gogotsu hasi dute. Eta bururatzeko musika gehiago, Xaramela abesbatzak 40 urte betetzen ditu aurten, urtemuga herriz-herri ospatzen dute, eta gaur gaueko 9:00 kantaldia eskainiko dute Donibane Garaziko elizan. Bihar arte!